jazaren hortatik horri heltzeko gu jaza guretzat lanabes bat da. Ez da... Taldeari buruz hitz egiten dugunean jazaren zera beti agertzen da. Taldeari guztien duzu momentutik, bi bateri joele, bi kontrabajista. Talde formatu raroa da, baina jazarekin lotzen ditugun instrumentuak dira. Baina hori, diodan bezala jaza guretzat lanabes bat da. Gu guztiok jazaren munduan ezagutu dugu elkar, eta hori izan da pixkat elkarrekin lan egiteko, erraz lan egiteko eman digun, bidea eman diguna edo. Guk jaza baino erabiltzen dugu musika improvisatua edo musika libreki improvisatua nola izateko. Jazak berekin badakar lenguai bat, estetika bat, hainbat lenguai eta hainbat estetika, baina hemen jazetik bai eta garbi etorri dena da improvisazioa, eta zer improvisazio librea. Bai, eta hori da elkartu bat jona, ez? Jasa mundurik ezautu bat, baina elkartu bat hau itea, egin bat Ander, Jon eta nik ginaukelako, denak ginauken, ez? Baina gehien bat guiruek beste bilaketa bat iteko beharra, ez? Gu jasa ikasten naiza eta azkenen naiza beste hizkuntza bat, ez, beste tradizio bat ikasten. Eta hor baginauken halako bilaketa behar hori. Eta guretzako diska hau da bilaketa horren hasiera bat. Orain dela 6 bat urte hasiera zen eta orain da beste hasiera bat. Eta guretzako da bide hori, ez, bilaketa bat. Horrek elkartzen gaitu, ez? Bai. Bakoitzak egin ditu bilaketa hortan saiakerak, ez? Nik tutik ezekin, zuk talka ensemble, eta hemen elkartzeko hori sortu zen, hasi ginelako beharretaz hitz egiten, eta hor komunean jartzen ginen zen hainbat gauz, ez? Ginen norabide berdinen eta hau izan da pixko bat atera dena, ez? Eta norabide horri pixkat azaltzeko edo, behar hori bazen guztiontzat, euskal herri kulturarekin edo gure erroekin lotuko gintuen zerbait nola egiten, nola egin genezakeen aurkitzea nola esateko. Honek nahi dut, askotan guk lan dugu edo gertatu izan dira, euskal jaza edo pixkat horri helduta ez. Azkenean guretzat ez gintuen hasi betetzen, melodia tradizional bat hartu eta bebop estetika batean edo jazaren tradiziotik edaten zuen estetika batean jotzeak, zer guretzat hori zen lehen egiten genuena horixe bera egitea, edo beste proiektu batzuetan egiten duguna egitea. Eta hemen pixkat erronka zen benetan kontatzeko moduetatik eta mamia bera euskararen herriarekin eta euskararen herriaren kulturarekin nola lotzen lortuko genuen. Pixkat bakoitzak bere jatorria dauka pedala honekin, nerea bidez batez ere izan zen oso Oteizaren sinestuna den familia batetik nator, eta uste baino gehiago Oteizak argi ikusten zuen 60. hamarkadan bide bat bazela hor, improvisazioa, berak jaza erabiltzen zuen, ikusi eta entzuna izan zituen gauzekin, baina abanguardia jaza eta euskal kultura lotuko zituen zerbait hor bilatzen. Orduan ni hortik hasi nintzen, berak euskal estiloa, esaten dion horri bueltaka, hori nola erabiliko eta pixkat hau da. Azkenean kontatzeko moduen hori izaten nuena eta pixkat hori ere banek lehen esan duenarekin lotuz. Bai diskoan eta bai emanaldietan guretzat garrantzia handia dauka narrazioak. Askotan jaza ikusten dugunean, jaza entzuten dugunean apenas dago narraziorik, jazaren mamia improvisazioan
estrukturaren gaineko improvisazioan tekniko agian ez dut izan nahi, baina horretan dago, ez? Jazz kantu batek badu bere melodia, improvisazio pila bat eta melodia bat. Eta horrela antolatzen da emanaldi bat, ez? Eta gure idea zen, musika bera eta emanaldiak modu narratibo batean antolatzea. Eta honek lotzen du ikuslea edo entzulea beste belarri batzuekin entzutera eramaten duela. Berdin den pixka bat solista honek oso lenguaje azkarra edo oso berezia duen, baizik eta taldeak elkarrekin sortzen duen historiari den mamia. Bai, eta gero honen barrenean pixko bat ulertzeko historia honen barrenean daudena die ariketak, ez? Gero daude oso, nire ustez oso ongi lotuta, ez? Berak lotu ditudako. Baina bai, die proposamena da ariketa bat. Ariketen hori ere pixkat da bersoaren mundutik, ez? Berso emanaldi bat zerbait improvisatua da eta nola antolatzen da emanaldi hori ariketen bidez. Orduan, esan genuen, egin behar duguna da improvisazio ariketak sortu. Hori da, baina taldeek ematen du joko handi hontarako, ez? Izatea bi hirukote doble, izatea bi bateria.